zelako gizartea eraikitzen gago, zelako etorkizuna gura dugu. Zirikina programan DBH laugarren mailako ikasleakaz egiten duguna da beste ikasle batzuen eguerdian lagundu. DBH lauko ikasle batzu joaten dira lehen hezkuntzako jolastokira eta bertan jolasak eta dinamikak egiten dabez, bertako ikaslei laguntzeko bai. Eta beste batzuk bigarren hezkuntzako jolastorduan, DBH bat eta bigarren mailakoen jolastorduan, egoten dira hemen bai, txapelketak antolatzen. Ni adibidez LH-ko ikasleakaz lanean nabil eta jolasketetan beraien gana igotzen gara eta jolasketa horretan joko desberdinak proposatzen doguz. Ikasleak euren denporatik ikastolako bai konbibentzian, bai elkarbizitza, zein azken baten euren baloreak erakusteko modu bat. Programa hau oso ona da, ez zu garatzeko bakarrik baizik eta umea laguntzeko eta zu gauzak ikasteko adibidez nola tratatu ume bategaz bakarrik sentitzen badan edo pertsona hori laguntzeko. Deituak programa da ikasleen ikastolan egingo daben ibilbide historikoan azkenengo pausua, baloreak agerian jartzeko eta erakusteko hor daukie hainbat lekutan gizartea hobetzen laguntzeko proiektu bat. Bizkaiko Karitasen, Elizbarrutiko beste programa batzuetan, nagusien egoitzetan. Aurten deituak proiektuan, hau da ikasketa zerbitzuaren barruan, ikastolak daukan behar izan bateri erantzutea proposatu guntzen proiektuaren arduradunari. Zergaitik kanpora urten uste dugu beharrezkoa dela, baina zergaitik urten baldin eta behar izanak badeko guzamen ere. Ariketat egiten da bezan bitartean, zalantzaren bat badaukie, galdetzen dozti eta nik zalantzak argitzen saiatzen naz. Behar izan akademikoak dituzten ikaslei laguntza bat eman aldeutzegula, pentsatu egin geundun orientazio saietik, eta orduan batxiller lehenengo mailan erlijioa ikasgaia dagozanak egiten, horretan hautatuak izan ziren ikasleek emango zien zerbitzua pendienteak daukiezan ikaslei. Idazlanen bat edo lako estrukturak jakiteko. Eta orduan euren arteko harreman polit bat sortuko zen eta lagungarri izango zen horrek ikasgaiak aputxu bat biltzatzeko eta horretan laguntzeko. Azken baten, hausnarketa hori egiten dugu ikastolan gure oinarri kristautik hasita, baina giza eskubidetan oinarrituta edo 2030ko agendari begira ere danak etorkizunera begira jartzen gaitue. Zelako etorkizuna gura dugu eraiki? Hori da gure helburua ikasketa eta zerbitzu programa guztiekin.